Figuerestik datorren artista banaiz ni. Figuerestik datorren artista banaiz nik. Kamara margotzen dut. Frus. Ai ama lagunak, Salvador Dalik arrautzak eta gauza naturalak erabiltzen zituen bere kuadroak egiteko. Bota, daps! Eta horrekin, zehose asmatzizun. Gaurko gure gonbidatuak ere gauza natural eta organikoekin egiten ditu bere lanak. Ezagutu nahi baduzue, hortxe gelditu, guantxe datorreta. Kaixo lagunak, eguerdion eta ane bastarrika ongi etorri, zer moduz? Osongi, mi esker zuri etortzeagatik, ze oial politak tintzati dituzun eta ekarri dituzun, ezta? Bai, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, ze gai erabiltzituzu tintatzeko eta ze oial bereziak, ezta? Material naturalak, normalean tipula, kurkuma, menta, olako... Olako gauzak, gaur kurkuma erabiliko dugu, egin kurkuma gainea zoze berezia dela zuretzako. Bai. Eta yoga ere bai biltzea egiten, ezta? Yoga erakusten edo edo bakit oialekin eta arteakin eta jogakin denekin zehoze polita egiten aizela, ez da? Bai, nik klaseak ematen pila denbora darama, artean inguruan, eta gero baita yoga irakasle bezala, pare bat, 5 urte daramazkit, eta orain dan alkartzeko gogoakin. Dan alkartzeko, eta badaki, urtarrian zehoze berezia irgi berdezula, ez da? Bai, hortan nabil estudio bat irekitzekotan, urtarrian, eta horre bietako klaseak emango ditut. Ze ona. Bueno, zukalden zemuz moldatzezea. Gustatzen zaiz. Gustatzen zaizu? Bai. Ondo pasarko deu, nola ez? Yoga pizkatingo aldeu. Bueno, zela ezu, bai. Ni irrekitan nago, errezetan nik akutziko izutiko, ingo deu pilaferara oilaskua, eta gero pare bat gauza lagungarri, eta aldi berian ez dakit, oiala tintatu, yoga pizkatin, tokatzean ez da? Denetarik. Adi lagunak, saio paregabe atorreta. Bueno, lagunak, eta ane, garatuko izuet pausuz pausu nundik noa ibiliko gean. Bueno, hemen dakauna da oilaskua, oilasku izterrak, ezurrak enduta, eta ingo deuna da, beratzen jarri, marinatzen pixkat, hemen dakau nasketa bat belar eta hasi desberdinena, eta ingo deu bai honekin eta bai limonakin beratzen utzi. Hoi, lehendabiziko oinarria. Ingo deuna da, gero, lapikuan jarriko deu asanaiua, batzuia eta tipulina. Ondo goxatuko deu, behin ondo goxatuta da honian, orduan bai, marinatzen dakaun, oilaskua sartuko deu, pixka prejitu, eta pixka prejitu ondoren, sartuko ditugu frutu lehorrak. Bai, pinaziak, hemen kakahuetiak, armendolak, eta maspasak. Eta hoi, gutxi balitz, ingo deuna da, gero arroza gehitu. Baina arroza hau, 40 minutu tardatzeu egiten, orduan, lehendabizi emango jo, 20 minutu, egoziko deu uretan normal, arroz normal babesela, eta azkenengo 20 minutuak bai barruan sartuko deu. Eta, hoi gutxi balitz, gio ingo deuna da, bai arroza eta nasketa guztia eskaunian, salda botako jau, botako deu kurkuma pixkat, eta goxatzen utziko deu. Bukatzen deunian, platera aratzeko garaian, ordu bai, hemen dakau, natan gibela, prejituko deu foa pixkat, eta lagungarri ondon jarriko ditugu. Eta hoi gutxi balitz, lagungarri, saltxatxo bat ingo deu jogurrana, jogurra, limoi, menta ostokin eta sesamo hasik botako izki jau, eta horrengo deu arrautz bat eskaldatua. Ingo deu plastiko txuan jarri, arrautza, gatza, kurkuma pixkat, itxiko deu, eskaldatuko deu, eta hori ere bai arrozan gaina jarriko deu. Ados? Venga, bueno, nik ingotena da, lehen da biziko eta behin, jarriko ditut oilasko pusketakin eta beratzen. Eta zu lagunduko jazu, bai, baratzuri ja, 3 ale beharko ditugu, zuritu eta txikitu, eta zanean joare bai, zuritu eta laukitxotanin. Eta hemen emango izut, zuri gailua. Ados? Bueno, eta hemen, labanai, mingainai, eta danai eman berdi baldi berian, bale? Oso ondo. Bueno, esan dakoa, nik oilasko hartukoet, moztuko ditugu, eta beratzen jarriko ditugu. Hemen dakaten, nasketa berezi hau, bakoitzak aldu erabili, nahi duna, bai da, Russell Hanut, deitzen da, eta da, belar mordo baten, eta gauza mordo baten, nasketa, bitu usaitu, usai goxo dagan, eta honek emango jo sustantziarra, Bueno, hau martxan jarrita, kontatu iguzu,
Ze oial mota erabiltzituzu, zerrekin tintatituzu, esan diazu bai tipula nasalakin eta ez dakiz zerrekin, eta kontatu pixkat, nondik no ebiltzean. Ba, nik ikasen ditun arte derrak, eta gero sartu nintzen oialen munduan, Bai. eta batez ere Japoniar teknikekin ibili nintzen. Vale. Eta betidanik baita tinte naturalak asko gustatu zaizkit, sostenibilitatea eta zerbait ekologikoa egiteko ideiarekin baita, badan alkartzen zulako. Orduan, hemen bi teknika ekarri ditu, bata da tinte naturalak bakarrik tindagain mate naturalekin egiten dudanean lan, eta baita prozesu guztian dena zaintzen dute toksikoaz izateko. Bikain, eta adibidez, ezin dia tinte natural horiek, ezin dia erabiltzituzunak. Ba, ipaitu dituzu pare bat, baina ez dakit zenbat tinte natural mordo bat eukiko ditugu, ez da? Bai, pila bat daude, daude asko direla zuhaitzen parte ezberdinak, sustraiak, edo kanpoko zatiak, hostoak, baita daude landaren parteak, edo... Eta zure kasuan, hartu oial hoietako bat, eta erakutsi zehazki zerrek ze aportatu izun, zerrek tintatu dizun, ze kolore ateatzen zeatik. Askotan, guk igual ezautzen dugu landare bat, ezautzen dugu frutu bat, ezautzen dugu zerbait, baina tintatzeko garen aldaketak egoten dira horre doez. Bai, normalean, lehenbizi uretan jartzen da tindagaia, eta azten zara horre egosten, eta behin hartzen dunan urak behar dozune pigmentu guztia, ja, kentzen duzu tindagaia, eta erabiltzen duzu ura. Bai, nahiko, azkenean, adibidez Instagramen beti bideoak igotzi ditut prozesuakin, eta badiru di sukaldatzen abilela, baina ez... Zaude tintatzen. Bai, hau da adibidez menta, mentarekin egina dago, eta hartzeatzitu kolore oso politak eta oso naturalak. Oso berde suabe txobat, ez da? Hori da. Eta hau adibidez izan zen tipulakin. Tipulakin, tipula moria bihar du izan, edo tipula normalakin? Bueno, moriak aldatzen dau kolorea. Marroia bada, asoko ze naranja bateatzen da, eta moriak beste tono bate, pixkate gorriago bateatzen da. Ados. Eta gero baita aldatu daiteke kolorea, adibidez, ospinakin, edo erabiltzen duzune tindagai plus horrekin. Eta izpin horrek zitu, intensifikatu, o lasaitu, o zerriten dio? Intensifikatu. Adibidez, horiak horiago bihurtzeitu. Eta gero elebitzen da adibidez, alumbre potasikoa baita, tindagaia fijatzeko, baina baita kolorea aldatzeko. Orduan horre alkimia pixka bat badago ere bai hor gauza horiek aldatzeko. Eta hoi da, naziten dezu aurrena, oiala tintatu eta gero hortikan ateatzituzu gauza desberdinak, eta zukitituzu bai poltsatxok eta histori danak? Ez, adibidez jostearena erabakin nun egitea beste lagun batekin, beste emakume batekin, berak dauka Lasarten estudio bat, itzen dela Cool Studio. Eta berak joste ditu piezak. Osa, zu goialak eta ja bialtze izkiozu tintatuta, eta berak ditu ja gainuntzeko gauzak. Hori da. Ez da zuzuk zerrin da nolain, ez mate jozu bizkaten edo berezku usten dezu historia. Elkarrizketa bada, azkenean nik esaten dio zein da nire ideia, eta berak baita laguntzen dit. Ados. Ona, eta bueno, hoi gutxi balitz, badakit, hau dena sustatzen naizela, jogakin esan dezun bezala, joga klaseken matituzula, eta proiektu oso poli badakazula eskuartian, urtarrian irikiko zula, ez da? Hori da. Zer da zehazki, nola elkartu dituzu yoga artelanekin eta hori da, nola bideratu duzu hau dana? Ideia baneukan duela pila bate denbora horre nola elkartu gauzak, eta azkenean egunerokoan gauza asko egite ditut, eta beti toki batetik bestera ibiltzen, eta nire beharra zan ja dana elkartzeko leku berian, eta horre nire ustetan egiten duan gauza desberdinak badaukate asko aman komunean, eta dela bakoitzaren ongizatean lantzia eta ondo gotea presente, eta hori kreatibitatearen bitartez baita yogaren bitartez egitea gustatzen zait, eta tresna horiek ematea baita. Ze ona. Eta tresna hauek, nun izango da, lokal hau edo ez dakita tailer leku hau, nun kokatuta egongo da? Intxaurrondon. Intxaurrondon egongo da. Nola izena du zentrua, o nola ditzen diozu leku honei? Horrego nintzen izenakin bueltak ematen, eta kurkuma izena jarri diot proiektuari. Gaur erabiliko dugun kurkuma horri. Eta zergatikan kurkuma? Nolatan atera da kurkuma? Erabiltzen hasi nintzen ja kurkuma tintatzeko, material bezala antzinatetik erabili izan da bere propietatearen gatik, baita tintatzeko, osasunerako, ayurbedan indian erabiltzen da baita antioksidante bezala, eta antiinflamatorio bezala, onurazko dauzkalako. Orduan, biltzen zitu hainbat ezaugarri niretzako garrantzitsua dianak. Niretzako importantea da, erabiltzen dudanak gero koherentea izatea,
Orduan, zuke zerekin etintatu desun, gero pertsona horrek erabiliko du produktu hori, eta hori baita onura eraman dezakete produktura. Eta kolorearen gatik baita, azkenean ematen dite eskusa, gauza asko goxatzeko eta elkartzeko aldi berean. Hori da. Ona. Bueno, eta Ane, ze lotura daka azkenian jogak artiakin? Printzipioz da, baita, nire... Zure bi pasioak elkartu dituzula, ez da? Osa, hori da, ja... Ane da, elkartzeituna, ez da? Bai. Baina gila esan, biak bai... Bihar dute esan desun bezala lehen guztien dut, presente otia, bertan eotia, ez da? Nik uste, nik nola bizi ditudan biak oso berdintxua da, eta biak eramaten zaituzte orainera, presentera, ez? Eta horre praktikatzen ari zaren bitartean, bai yoga, bai artea, hortan zabiltz, eta ez zaude pentsatzen gerokoan, gero inbarrituzun gauzetan, edo atzokoan, ez? Ba, eskatzeizu buru belarri bertan eotia, ez da? Hori da. Eta baita lasaitasun bat, eta batez ere zurekiko konfiantza eta autoestima lantzen da asko bietan. Orduan, Bikain. Eta adibidez, zure elkargune hontan, norbait juten danian zerbait tintatzea, o norbait iten da, aldi berian joga iten egon behar geha, o batea jungo dia, o elkartuko dia, edo nola dijo historia? Ez naiz jarriko hain moderna, izango da pixka bat zu klasera joten zenean, erabakiko duzu yoga dan edo artea dan, baina baita aukera gongo da, biak bat egiteko eta bestea egiteko. Azkenean, leku berian sartu nahi dut baita zeramika klasiak, beste hainbat klase kreatibitaterekin loturikoak, baina baita gorputzarekin eta mugimenduarekin. Orduan zeramikan ibiltzea ere bai, ez da? Gustatzen zait, eta nik praktikatu dut pixkat, baina badauzkat lagunak erakusten dutenak eta horretara dedikatzen dianak, orduan beraiek emango dute klasea. Beraiek emango dute klase horiek, onda. Egia esan, ni badazka lagun batzuk, eta azkenien zeramikan artia, japoneko teknikak erabilita, ze berezia dan, da nola pintatzituen, ze tono desberdinekin ateatzen dian, da gero, nola pintatuta dauden, da labea sartuta nola ateatzen dian, alda segertatu da hemen, ez da? Hor dagoen magia hori baita misterioa. Inberdeuna da, bitu, hauek sakarrontzia bota, batzu jakonea botako dituzu, eta esan ere bai puxketen da ningo deu, eta berta botako deu. Tani aldi berian tipolina moztuko ete bai, eta dana goxatzen utzuko deu. Osondo, hoi da, hoixek botare bai horrega, eta azena joare bai nahazun, bezala artiti moztu, eta gero txikitu, eta ere bai bertara botako deu dana. Ondo, eta hemen, han eta bitok, lehen da biziko urratzak, inditugu, oliaskua marinatzen dakau, eta barazkik zutan. Eta bitartean jungo gea, erreportai bat ikustea. Adosan, Ados. Beitu, hane konzentratu danian segurra ematen dion, Nia! Ikustea, emate jola labanei bai, Sukaldaritza klasek eta egon aldia hor, kurkuman. Bueno, ez dakit. Nunca se sabe, baina bai. Nunca se sabe, vale. Noiz bai sustatu nebazu, pixka, gozolintza pixka, edo kurkumakin indako gaieta batzuk, ni azalduko naiz, vale? Bueno, eta bitarten, erreportai bat ikustea jungo gea, hau aurreatu deunez, eta zehazki jungo gea, Mantulene tabernara, eta bertan indizkigu etxen indako natxuak. Oazen ikustea. Haupa, eguerdion danoi, Inigo Lazkano naiz, Donostin gaude, Aiete auzuan, eta gaur ezagutuko deu Mantulene taberna. Abuztuan iriki gendu Mantulene taberna eta eraikina, orokorrian. Eraikin hontan 9 apartamentu turistiko daude. Orduan, bizen arteko kombinazioa itzen dugu, bisak kudeatzen ditu. Eta Donostiko Aiete auzoan gaude, Mantulene kalian. Gehien funtzionatzen deu eguardiko orduetan, astian ziak. Ostegunean ja pintxopoteako ere irikitza dao, ostiralean ja afarixak ematen dira, ostiral larun bata, eta igandian eguardia atzalde arte. Bueno, ezagutu dezue gure proiektua, da oin Jabikin, bertako sukaldariakin pasako gea errezeta bat prestatzea. Orain Jabik prestako digu gaurko errezeta, dala natxuak, etxean indakoak, bertan indako guakamolia eta boloñesa saltzakin. Oin, hartozko tortak moztuko ditugu eta prejitzen dian bitartian binagreta bat ingo dugu. Hemen eguneroko menua ere eukitzen dugu eta astero aldatzen jutegea, pixkat
sasoian arabera, oin negu partian, potajia da, protagonista nagusisia, eta sopa beruak. Baina, asteburuetan eta ja plater pixkat bereziagoak, txuletak eta ensalada ezberdinak, arrainak ere, bakailaua, dorada, pixkat gure Jabirrek prestatze izkigu. Eta, hortaz aparte, pintxo barra nahiko, aberatz bat dakagu, egunero, egoten dana, eta hainbat plater, momentuan prestatzen dianak. Hortaz aparte, plater kombinatu variedade nahiko aberatz bat dakagu, eta hamburguesak eta pizzak ere bai. Hemen Mantulenen dazkagu 3 zonalde bezala, bat hau izango litzaket, eta geho kanpoan gure terraza, bizta nahiko politxakin, eta, naizta eurisa hain, aterpia ere badaka, zonalde batean. Pinagreta ja prest dakagu, oin limoia botako ju, eta txedar saltza itea pasako gea. Esnia, gurina, piper beltza, maizena eta gatz pixkatekin. Osagai guztiak ja prest dazkagu, hemen, eta jalapeñoak barne. Lehen esatia astu egin zaigu, baina natxo plateron baten ezin dira falta, jalapeñoak. Orduan, natxoen montaiakin hasiko gea. Kartan dakagun zen plater guztiak eramateko aukera dago, eta telefono ezin daitezke reservak. Gaurko natxuak prest dazkagu, eta, Joseba, badakizu. Gomidatuta zauden nahi dezunean etortzeko Mantulene taberna, hemen Donostin aiete auzuan. Eskerrik asko. Aio! Haupa Inigo eta haupa Javier, eharrakin dituzuena natxuak, ez da egite egunero jateko dian, baino asteburutan daola egun berezitan, eharra indezuena. Besarka da handi bat, eta jarraitu hortan jendia goxatu arazten, eta gu hortan saiatuko geha, hemen txigaude errez eta goiten, eta ikasten, hanek zenba gauza inberitun bere proiektu berrian. Bueno, hemen txetak hauna da, barazkitxo kolore pixkatazten jundiala, eta hemen guain, oiazkoa botatzen jungo naiz. Utziko beste pare bat minutu, kolore pixka gehiago hartzen, eta beste alde batetik inbendetena da, arroza egosten jarri uretan, gatza pixkatekin, eta zu lagundu gehiazu, nasketatxo hau prestatzen, bale? Hartuko zuen benta ostok. Ostua gatea, hemen jarri, eta txiki ingoituzu, eta jogurrea sartuko zu. Eta gero limo jakin eba ingozuna da, raiatu pixkat, hemen dakatela behitu, nik erabili leheno raiatzeko limoia pixkat zikina da, baina limoia da. Raiatu pixkat, eta zuku pixkat. Pixka gehiago, venga, bentakin ezkia flojito ibiliko. Ingozuna da sustarrak endu, bale? Bai, bakarriko. Sustarrak endu, eta ostok bakarrik erabiliko ditugu, bale? Bueno, kontratu adibidez, hor ikusi deu, ez lakutsi diguzu, poltsatxoak indituna zure laguna, baina ikusi deu horre bai, daula ez dakit beste, ez dakit hori zedan, loiteko sakua, o zer dakazu hor barruan? Hori da, yoga praktikatzeko kojin bat bolster deitzen dana. Bolster. Bolster. Hori da. Vale, eta hori zei biltzea, igual postura berez egiteko, gerrik igotzeko, zertako biltzea? Bai, yogan badira teknika asko edo tradizio ezberdinak, eta denetan ez da postura aktiboak egiten dabiltzan praktika. Honetan adibidez, ideia da posturak gehiago mantentzia, denbora gehiago, eta laguntzeko mantentzen, erabiltzen dako jina erresagoa egiteko postura. Bale, bai, ez postura egiten aizanean, onura inberren okerre egiteko, ez da? Orduan horre laguntzeu, luzeago egiten postura egiten, ez da? Bai, adibidez, ez dakite, zailtasuna daukazu zerbait egiteko, ez badaukazulako hainbeste flexibilitatea, horrek laguntze izu, eta erresago egiten du. Ezkenean yoga da alako, zuretzako ez... Bai, etxe iritsi berreztakin baino, ez onura inbiar dizu, hori da garrantzitsuena, ez da? Ondo sentitu, eta gero onura sentitu praktikatu ondoren. Adibidez, yoga, jendia pentsatzeunak beti ere bai, ze gauza lasaia dan, area junda aixit, eta ariketak eta gar, baino kainerua da, ez da? Bueno, badaude baita batzu. Adibidez, arrebak mordo bat iteu, eta kuñaua beti, eta juntzanian area, esan zuen, jope, hau da, harik eta pila izerdila botatzea, eta azkenian giarrak egortu iten dira, ez da zerbait potentia. Bai, oso kompletua da, bai, hori indarra lantzen da, flexibilitatea, eta batez ere buruarentzako daukan onura, ez? Baina pentsatzen duna jendeak ez dala ezer egiten bakarrik arnaz hartu, ez da egia. Arnazketa bai dela zerbait oso garrantzitsua jogan, ez da? Bai, ardatza da, azkenean praktika osoan zehar lagutzeizu horregoten, praktikatzen baita sakonago,
eta batez ere lagutizu baita zure egunerokoan zure arnazketarekin konektatzen. Vale. Eta hori, ikasitea jarri inbiar da, zu esatezun bezala, azkenean ondo arnazten bazu, ariketak ere hobeto iten dia, giharrak notatu iten du, ez da? Bai, azkenean ez baduzu ondo arnazketa lantzen, praktika oso zaila egiten zaizu eta ezin duzu hainbeste mantendu. Arnazketa mantentzen baduzu, arnaza hartzean adibidez burua gora eramaten danean da, eta arnaza bota burua beraka. Vale. Hori mantentzen baduzu, praktika baita oso eroso egiten da. Claro, eta hori alderantzi ziten bazu, hola, hartuta, deskontrol, hola bota, eta ez nijoa ondo, eta... Bueno, baina baita ez da, ideia da, jendeak dena oso ondo perfecto egitea, ez? Gero baita hori lantzen da eta denborakin etortzen da. Jendea, batzutan esaten dit, ez duela yoga praktikatu nahi, ez dalako flexiblea, edo ez daukalako pazientzia, edo nervioso jarriko dalako, eta horretarako bereziki juten da jendea, edo jun beharko litzateke lantzeko, hori dena hobetzeko eta kudeatzen jakiteko, ez da? Hori da. Zer espero dut norbait jogara jutenean eta gero ze topatzen du? Nik uste jende asko sartzen dela fizikoki onura lortu nahi duelako, eta gero konturatzen da nola bere egunerokoan asko zela zailago dabilen, ingurukoekin asko zerrexagon erlazionatzen dan baita, dena beste modu batera gestionatzen duen baita. Gauzak arnastu, eta bai, ni ondo etorriko zaiten, bai. Gauza gulertzeko lanian, da, etxian, da. Daneako egia esan, zezatzen bezala. Egia esan, surfisten, nik surfiten dentela, surfisten inguruan, bai, kirol askotan, baina surfian yoga oso sartuta da, nik usten dut, arnasketa horiek, azkenean itxasuan zaudenian, bai. Zu zaude olatu baten, eroritzezea, bueltak azaude urazpin, eta zure arnasketak, kiston zerikusi pila daka, zure iraupena eta zure lasaitasunagatik. Askotan, aparra erraldoi bat etortze zaizu, eta urazpira sartu menen lero jaitota zaude. Eta orduan jendeak gelditzea, hor arnasi gabe, hola, eta ja olatu agarrapatitzu, eta ja zuriak indu. Orduan, lasaitasun hori eukitzia, esatezu, badator, lasai hartu, sartu urazpira, lau buelta eman, eta ateako zea, ez da? Baina, azkenean bat jogak bai, geosurfen bai, gertatzen da, igarrak eta igeri beti okerraiten dugu, gora beira, eta gola, eta hemengo gauza lanak gorte zaizkigu, tentsatzen zaizkigu hemen gora, eta gero aurrek aldok eta lanak iteko ariketa konpensatzeko esaten du, ez da? Hoi da, ekilibratzeko dana, eta esaten duzuna baita, azkenean horrelako momentuetan, antzitate momentuetan, nola zure arnazketa erregulatu, edo baita egon arnazketa gabe denbora asko, ez? Eta hori jogak asko emate izu, praktikatzean klasean, eta gero zure bizitzara ematean. Hala, ona. Ez dakit hau... Hori inbiarrezuna da, bueno, hauek hor zaborretara bota, eta hauek txiki ingoituzu, perexila pikatuko bazen un bezala. Zu nola aztezea perexila pikatzen? Hola aztiko zinean ja, horrekiten? Ingo nuke multzo bat, eta horrela tiki. Multzo batin, da aldezun potolen hola iten denit, ra, eta hola ja, lehendabiziko fina iten bazu, gio lan erdikin da daude, bale? Bale. Venga, hoi listo, hau listo, hemen ikusi deure oliasko itxura hartzen nahi dala, eta guain, ingo deuna da, lehen da bizi frutu lehorrak bota, pixka gorritu, goxatu alegila, geho, ingo deuna da, itxoin arroza goztia, horren martxan egongoa, eta ja, urrengo urratzen, den elkartuko deu, eta goxatuko deu den elkarrekin. Joga desberdin asko daude, ez da? Zein da zehazkizuk irakasten desuna, praktikatzen desuna, edo kurkuman egongo topatuko deuna? Nik ikasitako tradizioa da jata yoga, eta hori da jogaren basea, ez? Hortik datoz baita beste hainbat... Beste ardatz guztiak, osea... Hori da, orduan formazio horrekin nik lan duen asko alineazioa, gero baita nola posturetan sartu, mantendu, atera, orduan oso oinarrizko informazio guztia, ez? Baita nola bakoitzari lagundu, baita zenolako gorputza daukasun horren baita posturak adaptatu. Eta gero baita sartu naiz asko binjasan, dala... Nola? Binjasa. Bueno, binjasak esan nahi du... Ni jazz baki zer da, baina galdu naiz. Binjasak esan nahi du sekuentzia. Orduan, horrelako binjasa klaseetan egunero sekuentzia aldatzen da. Eta enfokatzen da, gorputzeko atal batera. Edo zerbait lantzera. Orduan, nekit kombinatzen dut bai jataren tradizioa gorputzak onura sentitzeko, baina baita binjasaren dinamika eta aldaketa. Biak. Eta gero restauratibo baita.
Eta restauratiboa adibidez, kirolaria dan jendiantzat. Restauratibo zen nahi duzan, hobetzeko, o zertako da restauratibo zehazki? Restauratibo dia posturak lantzen dala askoz pasiboagoak, eta baita fleksibilitatea lantzen da, baina batez ere gorputza eta buruaren arteko erlazio hori, ez? Nola erregulatu eta arnasketan sartu eta nola mantendu denbora asko. Eta zure buruarekin egon lasai, hori dela baita klabe. Kostatuko zei, Joseba, kostatuko zei hori, Ondo. Inmerezuna da, hoi ja jogurrakin elkartu. Hemen, botatzen dut hemen? Eta gero, raibira pixka bota eta zuku pixkat ere, bai. Vale. Egia esan, neire, ni beti liauta nago, entre gauza bat, bestia, eta gauza egiteko ere, esan dezu, denbora hartu behar da, eta jateko hartu behar dan bezala, loiteko hartu behar dan bezala, azkenean gorputza onurako eta gauzak hartu inbiarri da, ez da? Esatezu, binta arratzaldero, ordu gontan, goizian, hartu behar da tartetxo bat, ez da? Bai, nik uste oso deskonektatua gabilela barruan gertatzen dien gauza ezberdinetaz, kanporaka gaudelako denbora guztian, besteengan pentsatzen edo gauzak egiten denbora guztian, eta orduan momentu bat hartzea eta isiltasuna gotian eta konektatzea, berze gertatzen den barruan oso garrantzitsua da. Bai. Zeatik askotan esatezu, no? Bai, omina dakao, eta ibuprofeno bat hartu, eta aurrea, eta bestia, eta azkenian... Abixu bada, hoi da, gorputzak ez dut beti abixuak emateitula. Eta askotan, tripako minakin balzabiltzago, ez dakit, buruko min pixkatekin o gauzakin, azkenian zergatik izatea normalian, ez da? Bai. Eta oinarria, junbiderria, ez da? Oinarria, eta askotan, hori, zu esatezuna, konektatzen badeu burua gorputzakin, da ulertzen azten bageak gure gorputzan segertatzean, onura askotorriko zaizkigo. Hoi da. Hortik etortzea, indako gauzetatik eta jantako gauzetatik eta hor etortzea gauza txarrak eta onak, ez da? Bai, ezkenean baita ze jaten dugun, edo ze ikusten dugun, edo ze daukagun egunerokoan gure inguruan, egiten digu baita edo onura edo txar. Hala da. Eta, estresa ere onura ingo dio pentsatzen olako ariketak eta zure gauza artistiko kiten egotia eta olako gauzak, ez da? Olako zentru batean junda lasaitasuna bilatu gorputzian, ez da? Nik uste presente gotiak emate izula estresaren kontrako errezeta oso handia. Ez bagaude pentsatzen gerokuan edo atzokuan eta hemen bagaude, estresaren kontrako errezeta oso hona da. Ulertzea izut, bai. Eta horretarako hainbat tresna daude, ez bakarrik yoga edo artea. Nik hauek erakuste ditut, niretzako funtzionatu dutelako. Baina gero, Euskal Lagunak crossfit egite dutela, edo beste gauzak horrelako gauzak, funtzionatzen badie. Zaudenian eoteko, eta... aurrera, ez? Gu surfiten duen bezala, omendia egun perretxiko bila, eta baita zaude zaudenia, eta... Baita surfean baita presente zaude, eta hortan, ez? Azkenean behartzen zaituenak, hori horrek lagunduko izut. Dudik gabe, zeatik askotan, gaina askotan pentsatzen deu, posik eoteko, egon deoteko, bihar deula zerbait ziraragarria, eta zerbait eharra, eta zerbait ezaketa azkenian, ondo oteko lasaitasunak emate dugu, azkenian lasai zaudenean ondo zaude. Eta oso posi zaudenean laiz terretorreko aperakoa, ez da? Eta azkenian lasai zaudenean, gorputzak, dena hobeto ulertzeo. Bueno, beitu, hemen indeuna da, kurkuma bota. Kurkuma, ez den nahi erretzia, eta ingo diuna da, salda bota. Utziko dugu, 5 minutu goxatzen, eta goxatu eta daonian, arroza botako jo, beste salda pixkat, eta amaitzen utziko dugu. Hori, nahaztu besteik ez teguin behar, azukua botako jo gero ere bai, eta bitarten jungo gea, aholku ehar batzuk entzutea, maitaneren gana, eta lagunduko igu sukaldeko tresnak kudeatzen. Hori ere estresantzako baliagarri da. Guazen bertara. Kaixo, Joseba eta ikusentzuleok, zer modu zaudete? Maitane naiz, txukuntzaneko antolatzaile profesionala, Hernaniko Aldagaia apartamentuetatik, eta gaurkoan, ikusten duzuen bezala, sukaldeko armairuen barrukaldean zuen zartagi, ontzi eta lapiko ezberdinak nola antolatu erakutsi nahi dizuet. Beraz, nondikan hasi gure sukaldeko armairuak antolatzen hasten geranean. Kontutan eduki beharko duguna da gure sukaldetako armairuak zein eratakoak diren. Gaur egun ohikoan 2 motatako sukalde edo armairuak aurkituko ditugularikan. Batetikan bizitza guztiko armairuak edukiko genituzke, nun atea daukaten, eta ireki eta barrukaldean gauzak sartuko genituzken, eta gerora beste batzuk daude modernoagoak edo dituko geniekenak, tiradera handi hauekin, nun ireki eta gauzak goitikan errez ikusiko genituzken.
Gaurko saioan betiko sukalde edo sukalde tradizionalago oioietan kokatuko gara edo oinarrituko naiz besteak beste deixente zailagoa iruditzen zaitelako maiz hauek antolatuak edukitzea. Zergatik? Ikusten duzuen bezala, hor barrukaldean, izugarrizko sakonera edukitzen dutelako eta maiz zulo beltz bihurtu daitezkelako. Lapikoekin hasiko gera. Lehenengo, inolako antolaketa osagarririk erabili gabe eta ondoren antolaketa osagarriekin. Antolaketa osagarririk erabili gabe lapikoak tapak hartuko ditugu eta buelta ematen joango gera. Modu honetara piramideak sortuz. Eta horrelaxe, dauden moduan hartu eta gure armairuetan gordeko genituzke. Baina beste batzuetan, beste modu batetara ere egin dezakegu antolaketa hau. Zein modutara? Antolaketa osagarriak erabiliz. Eta kasu honetan zer egingo dugu? Modu berdinean alde batetikan egingo duguna da tapak kendu, eta lapikoak bata bestearen barruan sartu ditzazkegu eta horrelaxe jarriko genituzke gure armairuetan. Eta zer gertatzen da tapekin? Horretarako hemengo antolaketa osagarri hau ekarri dizuet. Hauek gure ateetan jarriko genituzke eta zuzenean tapak hementxe joango gineke ginotek sartzen dantzan ibili ez daitezen. Eta zer gertatzen da zartaiekin? Etxe batean baino gehiago zartaiak oso leku kurioso batean ikusi ditu dalako eta badakit askorentzako oso leku naturala dela, baina ez berrez nerezako, hau da, labearen barruan edukitzea. Zer gertatzen da labearen barruan baditugu zartaiak? Gertatu ez da zer gertatzen, baina segurtatzen dizuet labea orduan eta hutsago eduki, orduan eta gehiago erabiliko dezuela. Eta zer egiten dugu antolatzeko? Kontutan eduki behar dena da, zartaiak ondo zaindu behar direla gerora kozinatzerako orduan ondo funtzionatu dezaten, eta aproposa izaten dela, bata bestearen gainean jarriko bagenitu kasu askotan egiten dena, beraien artean nolabait ere zaintzen duen zerbait jartzea. Merkatuan badituzue izar moduko fieltro batzuk, baina izar moduko fieltro hauek erabili nahi ez balen badituzue, oso modu simple bat ere izango litzateke, trapu bat hartu eta bata bestearen gainean horrela jarriko genuke beraien artean zaintzeko eta horrelaxe sartuko genuke gure armairura. Orain, zer gertatzen da, sukaldean demagun oso gustora ibiltze baldin bazera eta zartai kopuru handia baldin badaukazu, noski piramide sistema hori agian ez dela oso praktikoa izango, eza? Eta horretarako, hemen, antolaketa osagarri oso interesgarri bat ekarri dizuet, oso gauza simplea da, hemen ikusten dezuen hau, eta hau erabili dezakegu horizontalki edota vertikalki gure sukaldearen arabera. Vertikalki horrela jarriko genuke eta zartaiak holaxe jarriko genituzke, eta ikusten dezuen moduan zartai asko sartzen dira, edota agian erosogo zaizuelako edo zuen sukaldeak horrelaxe eskatzen duelako horizontalki jarriko genituzke modu honetara, bai? Eta ikus dezazuen nola geratzen den armairu barruan, horrelaxe geratuko litzateke. Eta etxe askotan ikusten duten beste gatazketako bat, moztutzeko taulekin edota gozogintzako bandeja edo plakekin izaten da. Horretarako oso elementu praktiko bat ekarri dizuet, egia esan ez dauka bestelako misteriorik, hau izango litzateke, jarriko genuke gure armairuetan, modu honetara, eta ditugun bandeja, taula, plaka eta bestelakoak sartuko genituzke modu honetara. Ikusten dezuen bezala oso praktikoa da eta oso simplea. Zer, gustatu zaizuen nola geratu zaidan armairu barrukaldea? Ederra, ezta? Eta gainera politaz gain oso praktikoa. Holaxe, gauza gutxirekin ikusten dezue zein ondo geratu daitekeen edozen armairu barrukalde. Hurrengo batean, gehiago. Aio, hurren arte. Ondo, Maitane, ondo, egia esan, aholku darrak eman dizkiguzu, eta asko gustatu zaizkit beste katxarrito horiek hor ondo kudeatu eta ondo jartzeko. Mila esker, eta besarka da handi bat, eta hurrengo hone aholku gehiago zaila egongo gea gehiago ikasteko. Bueno, gurean jarraitu bihar dugu, hemen indeuna da arroza iragatzi, 20 minutu onda egosten, eta ingo deuna da gainuntzeko nasketara gehitu, salda pixka gehiago berbau gehituko jau, eta azkenengo 15 minutuak emango xio bertan. Bale, hori bat, gio egin berdet, hemen esan duen bakarra da limoia eta sesamo botako deula, eta ingoitena da nik arrautzak, eskaldatuak egiteko, ingoitutena da, plastikotxo batian bildu, kurkuma eta gatzata bota, eta txukun jarri. Eta hanek, eakutziko digu hemen nola iteitu bere tintiak eta bar. Kontatu zer dakazu mai gainean, eta zein bihar dezun.
Ba, alde batik dauzkat tinteak, egiten ditudanak soja irinakin eta pigmentuekin. Orduan honek Soja irina botatzen diozu, bale? Bai. Eta, gero, pigmentuak, esan desun bezala, naturalak, ez da? Ze pigmentu mota erabilituzu gaurkoan? Ba, erabiliko dute, hau da, mineral batetik datorren marroi bat, eta hau da kurkuma. Kurkuma, bale? Eta soja irina behar da, azkenean pigmentoak uretan asko pisatzen du, eta behar du zerbait flotatzen ibiltzeko. Orduan, Bale, soja irinak hori dantzan egiten du. gelditzeko bertan, da ez bera juteko, ordu. Hori da. Eta zeiten du, soja irinak pixka loditu iten du ura, densitatea igual, bale? Loditzen du, eta baita horrek laguntzen du pigmentua oialean fijatzen. Bale, Protein asko daukalako, eta horrek egiten du erreakzioa. Soja irin berezia da, edo zein soja irikin aldeuin, edo... Nik erabiltzen dut naturalena, aurkitzen dudana. Vale. Tradizionalki ere egiten da soja esnea, eta egiten da hori kozinatzeko erabiltzen da berdina, baina gero ez da sukaldatzen, gordinean erabiltzen da. Ados. Eta orduan oialekin, ideia da, erakutsiko izut nola egin horizomegami teknika. Nola? Horizomegami. Horizomegami. Hori da. Ondo zane, bale. Japoniar teknika bada. Oso ondo. Japonen egon nintzen 3 hilabete ikasten tinte hauek, eta baita teknika asko, eta tailerretan erakuste ditut. Baitu, ni munduan buelta asko eman ditut, baina Japon txintxilikak eta horre, txintxilika, eta egia esan, basaldu behar nahi, zeatik jutean mundu guztiak liuratuta bueltatzea, ez da? Ba bai, ez bakarrik... beste lurralde batea jute zehala, ez da? Dana da desberdina, hizkuntza batez ere, baina baita hori, sukaldatzeko, sukaldari izanik, oso interesgarria da baita... Eta oiturak, eta ekiztuak, eta... Eta dana artizautzarekin oso... Harremana hundilak, ez da? Hoi da. Bikain. Bueno, ekin horrei, esplikatu nola bildu behar dezun, da zein behar dezun, da hemen gaude ikasten. Kurkumaren tintea sortu. Vale, osea, hoi da irina orduan, ez da? Hoi da. Vale. Orduan, urotza erabiltzen da baita, eta horregatik baita tailerretan umeekin baita erabiltzen dudan teknika da. Osea, alda erabili umeekin, lasai asko. Bai, ez da lako Alditu toksikoa. bihatzak miaskatu bai hori egiten nahi dian, naturala da, azkenian, ez da? Hoi da, bueno, umeekin egiten duanean, adibidez mineralekin egindako pigmentuak ez nuke erabiliko, baina bai kurkuma bai. Ados. Orduan, erabiliko dutenen kurkuma. Vale, hau sartuko hemen, bai. Iepa, nik astu zeita hemen arroza botako, ja barroa, hau dantzan jartzeko. Arroza, barroa ere bai. Vale. Hau kendu. Eta bertan igual nahiko potolo geratuko ze eta salda pixka botako jota. Venga, segi lanian. Ondo. Horren diazuna da, bakarrik ur hotzian, sartu soja irina eta kurkuma. Hoi da, bakarrik. Bakarrik. Eta gero oiala aurrez pretratatuta dago sojasnearekin ere bai. Zer? Da pretratamentua. Ah, vale, apretatuta pretratamentu bat inda, vale. Ondo. Tinte naturalek behar dute zerbait, gero pigmentua Itxasteko, mantentzeko, ezta? eta eguzkiakin ez juteko, edo iraupen gehiago ukitzeko, ez da? Hori da. Orduan teknika honek erabiltzen du, bai oialean lehenbizi sojasnea, eta gero tintentan sojasnea, eta gero biak elkartzean erreakzionatzen du eta fijatzen da, itxasten da. Eta orain egiten naiz tolesketa mota bat, horizomegami teknika dator origami, tolesketa teknika, eta zome da tinta. Vale. Eta hor biak kudeatzen dira, nola tolestu eta nola tintatu, ez da? Ideia da tolestea, gero sartzea tinteetan partzialki, orduan sartzen da bakarrik basati bat. Eta gero tinte horiek eta oial horiek lehortu inber dute leku berezi batian, edo sartzen dituzu, ez dakit, leku berezian, o gero behin tinte hortan bere denborak egon da gero ja garbitu aldia normal edo? Hoi da, itxaron behar da garbitu baino lehen behintzat 3 aste fijatzeko ondo, eta gero ja garbitu daiteke normal. Baina garantzitsua da lehenbizi ez, eta eguzkitan jartzen bada hobeto. Eguzkiak laguntzen du. Zein dezu, hor pixkaten man, dakio soberan dakan ura atea, ez da? Bai, garantzitsua da, bestela urak jarraitzen du zabaltzen. Eta tintea mareatzen jute zaizu, orduan. Eta ez duzu forma... Ez duzu lortzen nahi desuna alegia, ez da? Beste zerbait lortuko dugu, baina... Bai, teknika erresa da, beti ateratzen dalako ondo, baina... Baina ez nahi desuna igual. Ja, baita. Bueno, nire kasuan nahi nintzen, Oida, nik hori bakik zu badau dela beste tinta batzuk kamisetek hemen korapilo bat itezula, hemen bestia eta tinte botatzen jozuta. Oi, zen polita, neria, zuri ez da inpolita, eta geho irikita geho. Bai, sorpresa baita. A ber, ze topatzen deun. Hola, ordu nintzen dezu zanpatu. Hoi da.
Eta gero, dependendo baita nola dago nura, eta kolore aldatzen da. Baina... Segun nola sartzen zaion barroa, nio, ez da? Hoi da. Baina adibidez hau egingo dut punta beste berriro marroiakin. Ados. Eta ikusiko dugu. Momentuan irekitzen da eta ikusten da ze gertatu den. Hemen botako duguna da limoizukua, eta hemen sesamostua, sesamoa zilak eta listoa gau haure bai. Oso ondo. Eta hori adibidez, hola utzi beharko zenun denbora pixkat, edo ja iriki aldezu, gu ikusteko zer gertatu da, no pixkaldia da izango zan ja irikitzia. Ireki ezakegu goren. Ireki, Ireki irikitan gauda irikitzeko. Agira. Habe ze gertatu da. Hor kuadrilako kamiseta iteko, tak. Baita, bueno, horrela atera da. Ala, ze doktore. Momentu baten. Baina gero ja, nahi bazue koloreen kombinazioa pizka gehiago landu, edo... Oso dotoria, benetan, eta nola gelditu jan kiribil guztiak hor txukun-txukuna. Bueno, hemen kiribila, hemen iskina. Onna. Azkenean baita da, gero tintak nahi duena egitea, eta teatzen da, oso asko ze freskoagoa, zuk eskuakin margotu zeno. Bai, hori adibidez, oiga behiteko eta eskuakin iteko, eharra lanak, ez da? Etzan sekulateak olain abstraktua nahen berezila, ez da? Hoi da. Bueno, hemen gure lanak egia bideratu ditugu, Hemen falta zeitena da fuau emartxan jarri, vale, binak ajungo nahi ziten, dana batea ez ditugotako. Vale, hoi listo. Hau, ja, listo agat, eta hau esartuko ditugu 4 minutu egongo dira, Vale, barrua xamurra mantentzeko. Eta, gioz, a ber, ze klase gehiago, margotzeko klase gehiago egongo dira orduan bertan? Bai, ideia da ematia goizetan lehenengo yoga, gero goizian zehar klase desberdinak kreatibitatearekin erlazionatuta, margoa eta baita zeramika, eta gero ja arratsaldean batez ere yoga klasiak. Baina gero asteburutan nahi ditut masterclassak eman ere bai. Ona. Bueno, hemen inbiarduna behitu, foa inbiarduna da, atan gibela, nahi gustatzen zu fuertian, markatu inbiardu, bestela gero jutea izerditen, eta koipedana kanpoa jutea, inbiardu markatu, eta gero, noiz da honinda kontuatzeko, ni oleteio bihatzakin pixkat, eta ikustezunean barrua xamurra iritsi dala, ja inda dakau. Hau, minutua falta zaio, eta arroza prest dakau, bani joa plateran bila. Oso, ba. Bueno, eta zu, margoture bai egiten dezu? Esatezu oleak tintatuta hola, baina margotzere bai guztai zaizu? Bai, nik txikitatik margotzen du, nire aita artista da, eta txikitatik jun naiz tailerrera berarekin, eta bai paperian, baita oialetan margotzea gustatzen zait, batez ere teknika automatiko batekin. Horrela, estampazioak sortuz. Zer ditzezu haber teknika automatikoa? Automatikoa da, ezain beste pentsatzea zeraterako dan, baina bai, markak egitea, edo teksturak sortzea, pintzela da desberdinekin. Ona. Eta artista da, ze gauza mota iteitu, nondik handator zure oinarria? Aitak batez ere pieza handiak iteitu, abstraktoak, eta asko pintura lodia erabiliz, botatzen, experimentatzen teknika ezberdinekin, prozesu ezberdinekin, eta asko disfrutatzen du teknika, orduan nik uste hortik ere hartu dudala nola arteak laguntzen dizun bizitzan, eta ze ona. Disfrutatzen. Bueno, hementxe, ez dakit, a ber, ze musko harti atea zaigu, baino, itxura eharra hartzen ere dago. Inbiar deuna da, hemen, foatxo jarrire bai gainean, ni uste bat jarriko jaula, gehiagi gabe, horrela xe, vale? A ber, arrautza zemuz atea zaigun, hau bakizue, zuzeneko zerbait izatea lata. Meiko biuna dao, aitaren da semiaren da, oazenea segertatzeanen ateako deu. Nina joet pixka biune hotia eta puskatzia, ezea, ondo behatu zait, karo, harritxa bezala gazuta, harritxa bezala gatu eta. Iten detena da, batzutan goiare batekin laguntzen diotola, txiki, errexago ateatzeko, eta bani joa. Bitu, gauza bat igual ez tetein nahi ondo. Olio tanto bat bota behar izatea normalian, da ni uste olio ikestiotela bota. Baina behitu, hemen dator. Sartuko jo goiara azpin, horrela xe, haukenduko jo, ai ama, bitu barruan, barruan xamurra dago. Oso ondo, bezino, behatea zaigu. Oh, eskerrik asko gane. Bueno, eta hemen ningo deuna da, hau, hemen txejarri, eta hoi ez dio gaineti botako. Ingo diouna da, jogurrana, hemen onduan jarriko jo, lagungarri, nahi dunak botatzeko. Bueno, eta badakizue, abenduak 14an, eguna hundi ja, maratoian eguna, eta bertan, aurten, ingo dana da, dirua bildu, minbizia ikertzeko, eta badakizue, danok
zuen dirutak alde zuena jarri, minbiziai aurreiteko biharra ondila dakauta. Eta ane, mila esker zuemen izateatik, zure historikeak guzteatik, eta ez dakit, topatu nahi badeu kurkuma bakigun uneongoa, baino zurekin kontaktuan jarri nahi badeu, zein bihar deu. Instagramen jarriko ditute nobedade guztiak, kurkuma izanean. Vale, kurkuma, kade kilokin ez da? Ados. Bueno, mila esker, arrakasta askauki, eta hemen inbiarreten gauza bakarra da, ni menta ostotxo bat jarri hemen jogurran gainean, beste perexil puxketa bat errezetan gainean, eta besti gabe, mila esker, eta hurren arte. Agur lagunak. Agur.